Ni lehen urtean hasi nintzen nik egiten nola. Bueno, lehen hormetan egiten nintzen, baina lehen urtean berriz hasi nintzen. Eta, bueno, trabesia egiten ditu darako, 3.000 metro eta denakola inguru urtako dira. Baina, bueno, interneten behi da, haber ze probazio den hemen ingurun, bueno, ingurun edo, gertu tala. Eta ikusi nituen luze batzuk, tartean hori. Eta, eta interesa, bueno, politia, baina, ja, lehen urtean esan hona, hasi berritan nola ez dira jungo. Eta aurten ja, ibilizitzaren burun, tal, eta ja, ustaia nola esan hona. Ustaia, ekaina ustaia esan hona, apuntatu gonez, aurten izango. Bai, hemen inguruko 3.000 metroko, berrogeita 10 minutuko izatea. Eta, hor 31, egia da baita errekan dala, orduan, nekasun 5 ordu izan zian. Osa, baina 31 bai. Azkar da, Bost ordu, bai, oso azkar da. Kilometrotan, esan eta egeriketaz badakienak badaki hori oso azkar dela. Bai, oso azkar da. Referentzi bezala, nabaritzen da, horreneko karrera horren erdia, beneko erdia, 15 kilometroak, korrentea desente dago. Ta gero eta gutxigo. Ta ja azkeneko 6 kilometrotan ja apenas dago. Naizta beti erreka izan, ibaia izan da, beti zehose dago. Baina lehenengo 15 kilometrotan, inun media bat, 100 metrotan abin Markel Alberdi gindun Espainiako errekorra baino azkarragoa. Orduan hor nabaritzea korrenteak eta oso desberdina da, horri geritea edo itxasuen. Bai, egia esan sorpresa izan zen, Zekan, bezperan han eduki genuen briefing esatez egin bilera bat urrengo uneko gozak eta aipatzen da, nik ingurua bedatzen hon. Eta esaten hon, zeni iraziko jat, hemen. Osea, dena klub natazio ez dakize, berein izena mizenarekin kamisetan, irati, hemen zen iraziko denik. Eta gero abitu eta ondo, osea, guztua ni joan, ez nekin ze postua ni joan, azkeneko 3 kilometro karte. Bai, ni momentu baten gaina galdetu genuen, irati galdetu haber ze postutan goazen da. Barkuko pasazela eta, creo que hay 26 por delante. Eta, arraro egiten zitzaigun zekan, lehenengo neska gurekin zegoan. Eta, bueno, vale, jazta, 26 eta punto. Eta 3 kilometro faltan, irati, hor gestu egiten nola, eta zer da eta. Bosgarrena zoazela, eta, no, bosgarrena? Bosgarrena, eta, venga, egurra. Aurrea. Bai, eta gero iritsi eta horreko laurak gazte batzuk ziala, eta, ondo, igerilari, hori dia, ja, gubea afizionatuko idia igerilari. Ni hasi nintzen, kirola egiten azteko. Nemekin, unibertsitatean kirolekin gabe. Eta lehen urtean hasi eta, azkenean harrika importantia. Bai, hoi da, ez, baina... Ondela urte bete nun pitxatuko, ez da ereutare, Gorputzaren nabaritza zaizu entrenamenduak eragina izan dutela? Bai. Pixo asko jaitsi dezu, kirolari aurpegia jarri zaizu, matrai ezurrak eta nabaritza zaizkizu. Bai, azkenean lehen urte, pixka bat ikirola egiten hasteko arrazoi gara hori bazan, pixu baina goragi ni joan eta zerbait batzen, eta egiria, azkenean korrik egiteko eta gaizki, ez dut inoiz jakin, ez dakit ere, eta igeri nola humetan ebitzen nintzen, igeri hasi nintzen, eta dena, kirola egin eta jana zein du, pues, nahi nintzen da. Egia esan, ni uztaiak hogeien edo izan zen, Getare zarautz. Eta, bueno, hor jende asko, taldeko jende pila totatzea, eta orduan entrenamentuk izatea pixkat horrea zuzen duta. Eta nik horrenun aldaketaekin nahi izan, ni segitu nun bestiekin batea entrenamentu egiten, eta behin Getara zarautz bukauta gero, ja entrenamentu berezi egiten hasi nintzen honeako. Eta bai, entrenamentu ordu desatu ditut udaran uretan, eta hastian lautan jundu nintzen, 3 goizta atxalde, eta laugarren egande izatezela zan luzea, entrenamentu luze bat, itxasuan. Eta pixka probatzeko gero karreran proban izan bezala, jana eta eana eta dena entrenatzeko eta dena. Eta kilometro batzuk inditut. Ez nik arazoik ez. Nik, azkenean lau egun, beste 3 libre nauzkan, eta egun horietan ere goizen egiten nun, goizen goiz, eta gero atxaldia egiten nun, baina gero libre zaude. Ez da, gu ez gara profesionalai, gu hobi bada, ez da. Bai, nuke ez esango bintzat, ez nuke ez esango. Goseak enbukatu duzu.
Bai, oso gustua bukatu genuen, bai. Jokua ematen du baita, da proba bat, ez da, igual beste proba batzuk itxasuan inazkio edo, da, 5 ordu, eman da, igual ez dago mugimendu, ez dakit, hainbeste mugimenduk ez dago. Hemen korrintien gatik eta jende pasatzen zitzun, zu pasatzen zenion, bere rueda horre bufo hartu, besteena, jokua ematen du, da orduan divertido da.